Josu Arrizabalaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta eskerrik asko. Ez horretik. Eskerrik asko etortzeagatik. Egia esan, irudi hau ikustea kosta zaigu, baina atzo eta gaur ikusi dugu, ezta? Ea gizon honen irudia ikusten dugun, ze aspalditxoan hau da muñekas kapitaina. Bai, hau nik ezagutu nuen aurreneko aldiz 1978an nire anaia Andoni Arrizabalaga Ondarroan detenitu zuten eta Bizkaian zegon, Gipuzkoan zegon estado de excepción deitzen dioten egoera. Ordu nahin zuten Zarautzera ekarri, Ondarrotik Zarautzera ekarri. Orduan hau zegoen, uste dut, Zarauzko kuarteleko tenientea zala. Eta Andoni detenitu zuten, eta ez genekien nun zegoen ere, Ondarroko kuartelera eman zuten, baina hurrengo unean jun, eta esan ziguten, han ez zaola. Orduan, inok ez zigun arrastorik eman nun zegoen. Talako baten, nundik edo handik, enteratu ginen Zarautzen zegoela. Eta orduan, ni eta Aita joan ginen Zarautzera. Zu gainera praile jantzita? Bai, ni orduan egon Lazkaoko prailetan egon. Eta sotana jantzita joan nintzen. Eta joan ginen, baina esan ziguten han zegoela, baina ez genekun sigurtasunik ez egunkan han bilatuko genuen, ala ez. Atean zegoen olako Guardia Zibile gazte bat, eta harreki, identifikazioa horren askatu zigun, eta egun ginean zai, Torroluzeako inguruko parke hartan, baina baserriren bustua dagoen leku hartan egun ginean, 15 minutu, eta berehala agertu zen atean, Guardia Zibiliko kuartelan atean, orduan Guardia Zibilen kuartela Zarautzen zegoen kale nagusian, oain udaleko bulegoa daude, eta Markio Plazan onduan. Eta agertu zen muñekaz. Lehen da biziko aldiz, orduan ezagutu zenuen edo ikusi zenuen hau. Ez, bai. Gizon hau, ea epaitegiko irudiak ikusi ditzakegun, atzo epaitegian, auzitegi nazionalean izan zen, eta hementxe ikusiko dugu sartzen gainera, orain arte kosta egin da, gizon honen irudia ikustea, egia esan. Atzo ere berak ez zuen irudirik nahi, baina epaileari eskatu zion irudirik ez ateratzeko, baina hemen ikusten dugu. Eta zuk 78an, Zarauzko kuartelean ezagutu zenuen gizon hau atzo irudiotan ikusita, ze sentitu duzu? Sentitu horrena gogoratu pixkat, pasatu zen guztia, ez? Eta momentu hartan Zarautzen egura agertu zenean, gero berarekin igo ginen aurreneko pisura, eta antzegoen nire anaia, Andoni Arrizabalaga, oso torturatuta, Unai Romanoren aurpegia inok ikusi baldin badu, nik arekin konparatzen dut. Alegia, aurpegia erabat desitxuratua. Etzan ezagutzen. Zuk aita eta biok joan zineten, 78an gaude, Zarauzko Guardia Zibiletxean, eta han anaia ikusi zenuten, ez ezagutzeko moduan. Ez ezagutzeko moduan, odol mantxakin, eta abar. Eta aita gaina zantzun, etxetik atea zen erropa berarekin zehola. Osa, 8 bat egunean edo, hain ukizuten, zintzilik buruz bera hirugarren pisutik, eta bainera eta intzioten, eta guzti horiek. Gero kartzela eraman zuten, eta kartzelatik berriro atera zuten torturatzeko. Orduan, gero kartzela sartu zuten, eta bar. Eta gero berriro nik hau ezagutzeko, zoritxarra eukin nuen. Txenpiti mate, hemen ikusten ari garen hau da Andoni, ez? Hau da Andoni, bai. Hau zen Andoni? Mendia oso mendizalea zen, eta orduan ikusten da, bere lagun batzukin mendian zen, bai, hau zen. Alkandora kuadroduna, bai, bera zen. Gero... Itzein altzen duten berarekin, alegia 78an Guardia Zibilen kuarteletxean izan zinetenean, eta aita eta biok, eta orduan muñekas ezagutu zenuenean, eta bera ikusi zenutenean, hain desitxuratua eta hori guztia? Ez. Beran zehon, esan zion hori jaikitzeko, eta muñekasek esan zigun, esto es lo que ocurre cuando no colaboran. Eta orduan zegoen, giza itxurarik gabe. Eta orduan, niko lautzi genduen, ez momentu laburra izan zen oso. Eta nik gainera pentsatzen dut, erakutsi zigula, oraindik ere mina handiagoa emateagatik. Alegia, familiari mina egiteko. Nik uste baiet. Beste helbururik ez zeukan entrevistarek. Zenbat urte izango zituen orduan, zerak muñekas... Muñekasek orduan, 26-7 urte. Gaztea. Bai. Nik uste dut orduan Zarautzen tenientea zala. Ez da egizegur, baina tenientea zala pentsatzen dut. Eta gero berriro ezaguteko zoritxarra eukin nuen... Oantxe kontatuko dira zure kasua, baina
Andoni zure anaia Itziarren semea. Bai. Alegia, kantu ezaguna. Bai. Ezaguna bere omenez egina da. Bai. Nahiko ezaguna izan zen, nola emakume batzuk, presoen emakume batzuk, Erromara juntziala, Aita Santuarekin egotea. Azkenean ez ziren egon, baina juntzian eta beste aldean nire ama egon zen Monzonekin. Eta Monzonei kontatu zion Andoni kontatutakoa. Eta orduan Monzonek egin zuen Itziarren semearen letra, eskribatuz bere torturak. Ze hiltzera kondenatu zuten, Andoni? Bai, gero... Hori da, eta orduan... Heriotz zigorra eman zioten. Heriotz zigorra eman zioten, eta ama batzuk joan ziren Aita Santuarekin egon nahian, eta hori guztia. Ez zuten lortu Aita Santuarekin egotea, orduan Aita Santua zen Paulo Zeigarrena. Bai, eta Monzone... Eta Monzone... Deserriratuta zegoen Jaurlaritzako sailburua zen, eta bera egin zein zuen, eta Telesforo Monzonek idatzi zuen, gerora hain ezagun egin zegoen kantu honen. Eta gero musika, eta gero, hor deskribatzen dian torturak Andoniri egindakoa dira. Andoniri egindako tortura dira horiek. Batez ere Zarauzko kuartelean. Gero ere baina batez ere horiek. Gero Andonik amnistia zela eta... Bai, 17ko amnistiarekin. Amazazpian, atera zan. Bai. Eta gero beste 5 urte bizi izan zan, 5 urte, eta gero mendian erorita hil zan. Ja. Hori da, zuen anaia Andoni, Itziarren semearen historia. Eta 76an berriz egin zenuen zuk? 76an berriro topo egin nuen muñekas dontzu honekin. Muñekasekin Donostiko kuartelean. Ja. Ni eta Mikel, anaia gaztea, eraman ginen Mikel Ondarroan hartuta eta ni Zarautzen hartuta. Goizean gainera, oso korrespanago, Andu Lertxundik eman zizuen abisua. Bai, oso goiz, gainera gut telefonorik ez gundun, Itxasmendi auzoan bizi ginen, eta Andu etorri zan esatera, Ondarroti deitu ziotela, esanez Mikel eraman zutela eta nire galdera egin zutela, nitaz galdezka. Eta orduan, abizatu zian, baina nik ez nune serio hartu edo ez ninolako neurririk hartu eta etxean geratu nintzen, da azkenean bilatu zuten etxea eta eraman gituzten Donostiko kuartelean. Eta? Bueno, Donostiko kuartelean, aurrena egun ginen olako goian, ofizina batzutan edola, eta gero jetzi nindun patiora, eta patioa jetzi, eta antzegon eskubitara olako ate berde bat, eta ate berdetik pasa, eta ezkerretara beste atetxo bat, eta han zegoen aroztegia. Eta han egiten zituzten torturak, eta nian torturatu nintzen, eta baita Mikel ere bai. Eta, egin zituen, aurrena egiten dutena hor normalean neri eta Mikeli ere bai, eta beste askori, persona, anulatzera juten dira. Eta aurrena biluztu egiten dute persona. Erropa guztiak kendu, gero manta batean bildu nintzen, zokaz lotu, eta sartu ziaten burua bainera batean. Sartu aroztegian, eta eskubian berehala bainera txiki bat zegoen, olako eskaloiekin, olako jarleku batekin bezala, bainera txiki bat, ur belbeltza zegoenan, eta han sartu ziaten burua, eta orduan, ez nune erabat kordea, erabat galdu, baina itotzeko zorian edo egon nintzen han. Gero hanik atera, eta jarri nintzen esposatuta, zintzirik, esposak ima inoelako babesi gabezko muturretan, zintzirik abe batetik. Eta eukin nintenan, egiztak izan bat. Askotan denbora nozioa galdu egiten da, baina ordu terdi edo hola, korpuz guztiaren pisua eusten burdinakin. Eta eukin nun hilabete batzutan eskumuturrak zentzurik gabe bezala. Eta niri aurreneko egunean nintziaten hori, torturak edo galdera pila bat, golpiak, zintzirik non bitartean golpiak, eta, gero jo nintzen, eraman nintzen, atera eta kapesnera deman ziaten, eta han ikusi nun baita ere, beste bat, torturatuta zegoela, ondartutar bat, Angel Txaniz, gero hil zuten, eta ura dezegoenan, nahiko abailduta, erabat, jota zegoen, bai. Eta gero, ni eraman... Itxoepiti bat, bainera egin zintuztenean eta esposatu zintuztenean, da abe batetik zintzirik jarri zintuztenean, muñekas antzegoen? Muñekas antzegoen ez, berak egiten zitun, lotu eta golpeak eman da berak. Bai, ez beste batzuk, beren agindupean, ez. Berazan aktiboa, erabate aktiboa berazan, bai. Golpeak ematen niri ez, burdin zintzilikan egonean da gorputza, tenso, zabelean golpeak ematen da, bera, bai. Zuzenean, bai.
Eta gero niretzat... Abizenari, zera, hor egiten zion berak edo? Ba, ez dakit. Kontatu duzun bezala, ez? Ja, esposa duta eta eskumuturretik... Bai. Eta niretzat ia hori, guzti hori baino okerragoa izan zen, gero Mikel nire anaia torturatu zutenean, eta nik entzuten dituen Mikelen garrasiak. Hori izan zen, ja, niretzat oso gogorra. Bai. Eta ni gero, bera jotzen eta harritzen hauena hori da, ez? Persona bat, berotu gabe, amorraziorik gabe, eta hain lasai eta hain hotz, lotuta dagoen persona bat hola jotzea, nik uste dut oso gogorra. Ez nun pentsatzen horrelako personari zegoenik ere munduan. Eta tortura hori guztia, berak aurpegi biztan egiten zuen? Bai. Beste guztiak ere biztan zeuden, beste 6 edo 7 persona inguruan, bat Ondarroko kuarteleko Guardia Zibil bazan, hori ezagutu nuen, eta bai, era bat biztan, bai. Osea, inolako... Eta guain ukatzen du, era bat, Andoni ez zula ezagutzen, da, bueno... Bai, ea lankideok ikusi dezakegun ze esan zuen, ez? Oso hitz gutxi egin zituen epaitegian. Bai, nik uste moztu iten diola horrek juezak. Ja, bai, tira, Argentinako berri izan ote duen, eta ea non jakin duena guztia, eta hori guztia, ea, ikus dezagun. ¿Conoce usted los hechos por los que son reclamados en extradición por las autoridades de la República de Argentina? No, los hechos. ¿Conoce los motivos? Sí, los conocí. Primero por la prensa y después... ¿Está conforme con ser extraditado o se opone a la extradición? Me opongo a la extradición. Guau, izugarria da, Bai. Ja, Bai, osea, ez sinisteko ere, ez da, horlako gauzak egin persona batek, honek ekuia behar ditutu, derrigorre ekuia behar ditu honek, imagina batzuk oso garbi, gaur baliz bezala ekuia behar ditu, orduko gauza batzuk, eta hola ukatzea, barritzekoa da. Beste aldetik, claro, ulertu dezakegu, honek ukatu ditula gauza horiek, claro, aitortuko balu, claro, hor irikitzen da kaja bat fondoi gabekoa. Eta orduan, honek ezin du aitortu, hori. Baina zu ez zintuzke ezautuko, seguru asko bere eskutatik zoritxarrez jende asko pasako zen, ez? Eta gainera oso gaztea, orduan, 76an, eta behare, zan orduan argalat, altua, eta oain dago pixkat zabaldu eta hori, baina... Hala ere sasoiko dago, daukan adinerako. 74 edo 13 urteko ibarretu honek, ezagiz, gutxi gora bera. Bai. Hori auzitegi barnean ateratako irudia da, esan dugun bezala, epaileak ez zuen entzun berak esan dagoa, alegia ez irudirik ateratzeko, baina auzitegitik ateratzerakoan eta bere burua tapatu, atzo Madrilen etzen euririk, baina hementxe, guardasol batekin bere aurpegia estali egin nahi izan zuen. Ezer ez duen persona batek, ezer diskutatzeko ez duen persona batek nik uste hori ez lukela egingo. Hor zehoze, barruan zauze dauka, horrek. Bestela, aurpegia tapatuta inorrez da biltzen, ezer ez daukan inorrez da biltzen. Baina honek egin dituen gauza guztiak barruan daramatza, baina, klaro, horrela gertzea, ikusten da, bere barruan eo zehozer badula. Aukera izango bazenu eta aurrez aurre beragin izketa egiteko modua izango bazenu, zer esango zenioke? Bueno, esango nioke, aitortu endarko lukela, egin duena, eta horrela lasaiago biziko litzakela, segura asko. Eta ez diotela berari, ez diotela inungo gorrotorik eta inungo desio txarrik, baina nahiko nukena da aitortzea eta gero justiziaren esku jartzea. Eta justiziak esan dezala egin behar dena. Hori besterik ez. Osea, nik gorrotorik eta inolako desio txarrik ez diot, benetan. Persona da, persona berezia, kalko txartean, esan dealako nolako ostasunak inda egiten zituen gauzak, persona berezia da, baina persona da. Orduan, errespetatu behar da, bere eskubide guztiak eta bar. Baina, aitortu dezala, berak eta estaduak ere aitortu dezala, horiek ez ziala gurekin egindako gauza soil batzuk edo aparteko batzuk. Baizik, orduan tortura, gainea horrek berriak gartzen du, tortura, horrekin abokatuak esaten du,
tortura delitu arrunta dela. Nik horrekin jokatuta, arrunta hitzekin jokatuta, esango nuke, tortura orduan arrunta zala, alegia ohikoa zala. Ez gure kasua makarrik ez. Eta gerora oroitzapen horrekin bizi beharko zenuen, zure bizitza osoan? Noski, eta gainera, ametsekin da nahiko gaizki pasatu nuen hasieran. Beti horrekin da atzetik eta bullaka eta esnatzen nintzen, sarri zen behar. Zer egin duzu bizitzan, Josu? Nik? Bai. Bueno, ni honitzen Lazkaon praliako nintzen, 26 urte arte dola. Gero estudioak konbalidatzeko Erromania honitzen, eta gero filosofia egin nun, lizentziatua, eta gero Zarozko ikastolan hasi nintzen lanean, oposaketak atean dituen institutuko irakasle bezala, Euskal Hizkuntza eta Literaturarena, eta institutuan egon naiz, oin dela, 9 urte arte. Eta gaztei jubilatu arte. eta kontatu izan diezu, zuk pasa izan zenuena, eta nola muñekas hau ezagutu zenuen? Gaztei, bai, kaso batzutan, torri danian, gaia, bai, lasai gaina, bai. Eta zure familian? Nire familian, nola, kontatu esatezu? Bai. Kontatu izan dugu, eta, baina, gure familia zetabatako, Andoniren kasua zegoen. Gero, nire kasua, torturak, Mikelen ere bai, Jon, orain, Andoniren kerella Argentinara eraman duenak, egun batean etorrezian Bilbotik etxea registratzera, etxe barruan aurkitu zuten, eta izugarrizko paliza jipoia mantzioten etxe barruan. Aita, olako, itxialdi batean harrapatu zuten, eta multa jarri zioten. Multa ezpagatzegatik karzelanean uzan. Ama, Andoni detenitu zutenean, baita ere, detenituta eraman zuten Ondarroko kuartelera. Ordu batzuk egon zian, baina, beste arreba detenitu zuten baita ere, eta jipoitu zuten. Beste arreba detenituta egon zan, ez? Orduan, bizi izan dugu, talata guztiz ere, humorerik ez dugu galdu. Ja, eta justizian konfiantza baduzu? Justizian konfiantza, hemengo justizian konfiantza, oraindik hemen ez. Baina, zuek Argentinan ireki zenuten bidea, anaiak eta biok, Andoniren kasuan salatu izan duzuelako. Eta nire kasua, eta Mikelena ere bai. Eta atzo, muñekas estraditatu bai ala ez, hori zen epaileak ikusi behartzuena. Eta, karo, berari ematen badiozu aukera, bai ala ez, berak zezango du ba. Ez, zantzun. Eta guain nahi dute, edo aukera ematen digute, Azpeitirako juzgaura pasatzeko kasua. Iruditzen mazaizu hori gure tertuliakidekin hitz egingo dugu, Josu, etorri. Eta kasuari ze ibilbide ikusten dioten, eta nola ikusten duzuen, eta aipa genezake. Ze atzo, hartu lasai urpikin bat, atzo fiskaltzak egin zuen proposamena zera izan zen, Azpeitiko epaitegian epaitzea, muñekas, izatekotan ere, alegia ara bideratzea salaketa. Ez? Eta gainera, kuriosoa zen, ze Argentinak eskatu beharko luke pasatzeko kasua. Eta gero guk izango genukela, juez baten aurrean, epaile baten aurrean, guk esateko daukagun guztia, agertzeko aukera izango genukela. Baina aurretik esaten baldin badu, fiskalak, kaso hori, preskribatuta dagoela, eta denbora pasazala eta akabo, horrekin golukena, pentsatzen deten golukena dela, guri entzun, baina gero kasua, itxita, punto. Nire ustez, horrek rekorrido txikia daukanen. Ze horrez gain, muñekasen abokatuak oso garbi izan zuen, torturak, zuk esan duzu bezala, gauza arrunta direla, delitu arruntak direla, ez direla gizateriaren kontrako delitu edo krimenak, eta horrek esan nahiko luke, ez dakit, humerez, 77ko amnistiaren legearekin. Kako juridiko guztiak eman dituzue, eta horrela da, kontua ez da bai da horrela da. Hemen kuriosuena da, zein dan muñekasen abokaturik eraginkorrena, fiskala bera. Legearen aplikazioa bultzatu beharrean, beste kasu askotan ikusten dugun bezala, fiskalak honetan egiten da bela muñekasen aldeko abokatuaren lanik onena. Baina, ez da bai da horretan dago. Argi eta garbi torturak eta batez ere ez adibidez, jarri dagun,
talde narkotrafikante batek egindako tortura, baizik eta poliziak, agintariak, zerbitzu publikoak egindakoak, argi eta garbi gizateriaren aurkako delitua dira, hemen, Argentinan, eta edozen lekutan. Baina ari dira hemen ere legea aldatzen, justizia unibertsala ere, hemengo epaiketegietan ez epaitzeko, aldatu dabe, legea ja. Hemen ari dia, aprobetxatzen dakaten, oaintxe dakaten boterea aliketa. Edo lege aldatu, edo horren interpretazioa beti alde batera eamateko. Eta itxaropena eskasa, eta normala josuk, hemengo justizian inolako itxaropenik ez eukitea. Eta, Josu, pentsatu duzu, itzein duzu zer egin behar duzuen, edo Argentinako bide honekin segita? Tonez egin ezala bere bidea, ez? Orain gozen ikusten bidea hori dala, momentuz. Claro, hemen ez bateko, orain guk egin dezakegu, akusazioak eta azpeitira joan adibidez, eta, muñekazen kontra, akusazioak egin. Guk ezin dugu demostratu ezer, inun. Eta kaso batzuetan gertatu da, gero, zuke egiten baldin badituzu, horako akusazio batzuk, eta ezin badezu demostratu, hor kalumnia zure kontra erortzen da gauza. Eta orduan, kartzela zuzoaz, igual, horregatik bakarrik. Besterik ez... Nahi tezan, zuke nuke behar orain, ez? akusazio bat, demostratu, ezin dezu demostratu. Eta orduan, hemen momentu honetan ikusten den egoerak ez du ematen inolako garantiari.